Bueno, gaurko hitzaldia batez ere kontseiluko batzar nagusian emanun hitzaldian oinarrituta dago. Jasonek eta Ikarrek egin zidaten gonbidapena eta bueno, hitzaldi horretan emandakoa ekarriko dut hona. Eta batez ere pentsatuta dago, adimen artifiziala zer da, adimen artifizialak ze nolako aldaketak ekarri dituen kontatuko dizuet, eta ondoren, ze nolako eszenatokiak ikusten ditugun, eta horren inguruan ze nolako aldaketak edo estrategiak plantatu beharko ditugun. Ze nolako erronkak etor daitezken, da horren arabera nola jokatu behar dugun, ez? Uste dugulako, birkokapen bat eskatzen digula honek guztiak, ez? Eta, hori da pixkat gaurko hitzaldiaren izenburua, ez? Euskararen garapena adimen artifizialaren aroan. Gero, Jasoneko ondo esan dugun bezala, nire ibilbidea Luiar barruan egin dut, eta Luiar Fundazioaren zuzendaritzan parte hartzen dut, baina iazko maiatzean oraien LP teknologiak langunea edo aurkeztu genuen, adimen artifizialaren eta hizkuntza teknologien esparruan jauzi bat egiteko ikusten genuelako, aro berri bat zetorrela, olatu handi bat, eta ondo harrapatu behar genuela. 20 urte daramagu hizkuntza teknologietan lanean, baina azkeneko urteetan emandan aldaketei sendotasunez erantzuteko. Hasiko naiz esplikatzen pixkat zer dan adimen artifiziala hizkuntzan bilakaera eta zein momentu honetan artearen egoera, ez? Laburbildu zaila da adimen artifiziala zer dan ongi definitzea, baina esan daiteke makinek giza adimena imitatzeko duten gaitasuna dela, ez? Hortan saiatzen da adimen artifiziala, ez? Guk gure kognizio bidez eta gure adimenaren bidez egiteko gai garena, makinek nolabait egitea, ez? Eta gure adimenaren ezaugarririk behinena zein da, hizkuntza, ez? Hizkuntza ulertzea eta hizkuntza sortzea. Orduan, esaten da adimen artifizialaren muinean, hizkuntzaren prozesamendua dagoela. Eta, azken aldian entzungo duzu GPT-3 eta ChatGPT eta hori guztia, muinean hori dago, ez? Sistema bat da, arkitektura bat, hizkuntza ulertzeko eta hizkuntza sortzeko gaitasun handia duena. Eta momentu honetan, esaten da, adimen artifizialaren esparruan, bertan publikatzen den 40% hizkuntzaren prozesamendu automatikoarekin lotua dagoela. Orduan horrek ematen digu, ikuspegi bat ikusteko, hizkuntzentzat ze garrantzia daukan une honetan adimen artifizialak eta esparru horretan ematen ari den guztia. Esan bezala, adimen artifizialean hori, bi ataza nagusi daude bat, hizkuntza ulermena, gero konputazio sistemak datoz, eta gero hizkuntzaren sorkuntza. Teknologia batzuk hizkuntzaren ulermenarekin nahiko daukate, informazioaren erauzketa edo bilaketak, sistemak eta abar, baina itzulpen automatikoa, hizketaren sintesia eta halakoek berriz, bi aldagaiak behar dituzte. Hizkuntzaren ulermena eta hizkuntzaren sorkuntza. Orain arte, pixka bat ulertzeko hizkuntzaren ulermenean oinarritutako sistemak onak genituen, ondoren etorri da hizkuntza ulertu eta hizkuntza sortzen zuten sistemak, baina modu paretsuan, hau da, hizkuntza ulertzeko testu sarrera eta irtera oso antzekoak zirenean, itzulpen automatikoan kasu, orain ze pasatzen da GPT-arekin. Banez eta sarrera labur bat egin, emaitza oso aberatsa dela. Eta horretorri da batez ere aldaketa momentu honetan, hizkuntza sorkuntza. Modelo
generatiboak deitzen zaio, modelo hizkuntza eredu sortzaileak, hizkuntza sortzeko gaitasun handia datozenak. Eta horrek ekarri du paradigma aldaketa bat, hizkuntzaren sorkuntzaren alderdi horretan. Ulertzeko pixka bat nondik etorri da aldaketa. Orain arte, urteetan, nolabait estrategia simbolikoa erabili da alor honetan. Eta estrategia simbolikoak esan nahi du makinari hizkuntza bera irakasten zitzaiola. Hizkuntza erregelak, hiztegiak, morfosintasia, pragmatika, eta bai. Horrek suposatzen zuen lan oso kostosoa eta baliabide urriko hizkuntzentzat are gehiago. Euskara bezalako hizkuntza batentzat, inbertsio handiak eskatzen zituen. Eta emaitzak, ziren orain emaitzak txukun xamarrak batzuen alderdi batzuetan, baina ez oso onak. Gertuko hizkuntzen artean ordea bai, katalana eta galegoa eta espainolen arteko hizkuntzen artean bai, baina beste hizkuntza batzuetan ez. Ondoren ze etorri da ikasketa automatikoaren olatua, hori 2016aren urteetan. Ikasketa automatikoak ez du hizkuntza bera, ez diot hizkuntza bera irakatsi behar, baizik eta adibideetatik ikasten du. Geroz eta adibide gehiago, hobeto ikasten du. Eta ikasketa sakoneko eredu neuronalek ez dute bakarrik adibideetatik ikasten. Ez da eredu estatistiko hutsa, baizik eta hedabide horietatik eratorri daitezkeen esaldiak, eratorri daitezkeen bestelako portaerak ikasi egiten ditu. Hau da, ereduak sortzen ditu eta horrekin gai da hizkuntza generatzeko. Eta horretorri da nagusiki aldaketa eraldatzaile. Zergatik etorri da aldaketa hori, ikasketa automatikoa lehendik ere bazetu horren, baina zer, orain inoiz baino testu masa eta datu bilduma erraldoiak ditugulako interneten bidez, sare neuronal horiek prozesatzeko makina potenteak ditugulako, lehen ez genituen bezala, eta big tech handiak, Facebook, Google, Microsoft, indartsu sartu direlako. Baita ere, atzetik dituzten estatuen eta estatu horiek ematen dizkieten baliabideen bidez. Euskararen egoera zein da alor honetan, esango genuke, ez dela txarra. Ia da, ingelesarekin konparatuta ez dela ona, baina estatu hizkuntza askoren baino aurretik gaudela esan daiteke eta badaukagu zorte bat eta Euskal Herrian badagoela ekosistema teknologiko eta digital bat potentea, eta euskalgintzak ere esan daiteke badukala bere beso teknologikoa, Zeluia fundazioarekin. Hemen grafiko bat ikusten duzue, grafiko hau European Language Equality plataformaren bidez egina dago, eta ikusten duzute, hizkuntza bakoitzaren garapen teknologikoa hizkuntza teknologietan zein izango litzateken, eta, euskara ez dago puntan, baina beste hizkuntzen, hor daude ez, paretsu, eta, badago, estatu hizkuntza askoren antzeko egoeran, baina, puntan ere ez dago. Baina ditugun baliabideekiko eta dauzkagun aukerekiko, esango genuke ez gaudela egoera txarrean. Orain aldiz, lehen aipatu dizuet, disrupzio handi bat etorri da ikasketa automatikoaren bidez, baina orain etorri da bigarren iraultza handi bat, eta da hizkuntza eredu erraldoi hauen garapenarekin. Hizkuntza eredu hauek milioika eta milioika parametro dauzkate, eta milioika testu korpus, orduan gai dira, inoiz ez bezala, hizkuntzaren xehetasun guztiak jabetzeko. Eta patroi eta eredu izugarriak eta oso xeak sortzeko.
Orduan, hor etorri da orain, baina arteko aldaketa handia, ez? Eta, bueno, horrekin ere, alborapenak ere daude, noski. Oso anglozentrikoa da, inglesa delako nagusi, eta inglesezko datuak daudelako nagusiki, baina baita ere, ideologia, generoa, arraza, alborapen ugari dituzte, ez? Baina testu inguru teknologiko hau bizi dugu momentu honetan, ez? Hor dituzu adibide batzuk ikusteko, hor daukazu taula bat, eta taula horretan dago orai LLM gu daukagun hizkuntza eredua, orain arte nolait artearen egoeran, arte zientifikoan zen handiena, eta gure ereduak 110 milioi parametro erabiltzen ditu, eta euskarazko 350 milioi hitz ditu, GPT-3ak, balin baditugu 110 milioi, GPT-3ak ditu 175 bilioi parametro. Eta 300 bilioi testu korpus. Hor ikusten da, zein den aldaketa. 110 milioitik 175 bilioietara pasatzen gara. Eta GPT-4aren datuak ez dauzkagu, baina badakigu trilioiak, korpusak trilioiak dauzkagu. Horrekin, ulertuko duzuen bezala, lehiatzea oso zaila. Hemen daude, bi grafiko, nun gauden gu, hor daukazuek ezia, 110 milioiekin, eta GPT-3an nun dagoen. Eta hau da, beste grafiko bat, hau da grafiko lineal, hau da, benetako. Dauden, ongo litzateke euskerak orain arte nagusi izan diren hizkuntza eredu neuronalak, eta non dago GPT-4. Orduan, hori da momentu honetan daukagun lehia, eta hauek esan dakoa gai dira, hizkuntzaren ulermena eta hizkuntzaren sorkuntza inoiz ez bezala emateko, eta honek dena aldatzen du. Eta, gure hizkuntzen egoera, baldintzatzen du erabat, ez? Hau pixka bat, artearen egoera edo adimen artifizialaren esparrua pixka bat kokatzen. Ez dakit ulertu da, edo pixka lagundu du kokatzeko nun gauden. Ze ligatan jokatzen nahian momentu honetan. Honek ez du esan nahi ezer ezin denek egin. Esan nahi dut gu momentu honetan hizkuntza eredu neuronal erraldoiak ere egiten ari gara, eta non dago erronka? Erronka dago hizkuntza eredu neuronal handiekin lan egitea, baina konputazio txikiagorekin eta testu korpus txikiagorekin, erraldoi batek lor dezakeen emaitzak bezain bestekoak lortzea, ikerketaren. Hor dagoako, efizienteagoak izatea, bai baliabideetan eta bai konputazioa. Euskararen erabileraren datu batzuk emango dizkizuet interneten zein da momentu honetan, hau da Punteus Fundazioak eman dizkigu azkeneko datuak. Ikusteko, Euskararen erabilera momentu honetan zein da interneten, nik uste honek ere laguntzen dulako gure testuingurua eta gure hizkuntzaren testuingurua kokatzen aro digital honetan. Eta hori ikusten duzu goiko taloan, 2016-tik, 2022-ra, zein izan den bilakaera euskararen. Eta momentu honetan, esan daiteke, Euskal Herriko webgunetan, euskararen presentzia 14-15 bitarteko horretan dagoela. .com eta .es webguneetan 8 eta 6 da presentzia, .euseko webguneetan 175. Baina .com eta .eusak dira nagusiki gehien erabiltzen diren webguneak
Euskal Herrian, hor dago pixka bat gure egoeraren argazkitxo bat. Gure Euskal Herriko webgunetako hizkuntza lehenetxeren konfigurazioa daukazue berdez markatuta, uneko laukoa da, bai? Euskal Herriko webgunetan zeintzuk daukaten euskera markatuta lehenetxi bezala, eta gaztelania uneko 77. Horrek eragin zuzena du euskeraz nabigatzeko aukeretan. Baita ere, euskararen konfigurazio Euskal Herriko erabiltzaile nabigatzaileetan uneko laukoa da. Hori ikusten duzuen bezala. Eta, hemen dago nolabait euskararen konfigurazioa Euskal Herriko erabiltzaileen nabigatzaileetan, segun perfilen arabera. Bai ez, hauek generalistetan uneko 4 ez da iristen, udaletan uneko 5 baitan guneartike, euskal tenofiloetan, euskarazko edabideetan, pixka bat handitzen da, ez? Geroz eta euskararen presentzia hegemonikoa handiagoa izan, horietan euskaraz nabigatzaia daukaten kopura bat. Eta, datu orokor batzuk ematearen, euskaren presentzia Euskal Herriko webgunetan uneko 14 litzateke, euskara.eus webgunetan uneko 75, uneko 5 bakarra dauka euskara lehenetxia, euskarazko webetan, eta nabigatzailearen erabilera euskaraz uneko 4. Horra, presentzia nahiko residual ez dakit esango nuke, baina, handik asko dago egiteko, ez? Eta, aurrekoarekin lotuta, hizkuntza eredu neurolan generatiboak ez bagera gai, euskeraz ere primeran erabiltzeko, gaztelanian, ingelesa, geroz eta nagusitasun handiagoarekin jokatuko dute eremu digitalean. Arlo horretan lan egiteko ze garrantzi estrategiko daukagun uste nahiko garbi geratzen. Hirugarren puntua izango litzateke, testuinguru honetan eta eraldaketa global honetan, zenolako eszenatoki bislumbratzen ditugun, zenolako eszenatoki ikusten ditugun. Eta, hemen egingo ditut nik gogoeta batzuk, eta, ea zuek ere partekatzen dituzuen, ez? Gogoeta hauek datoz, guk Elhuyarren, Muñoarekin eta Andoni Izagirrerekin, Jo Muñoa eta Andoni Izagirrerekin egin genituen gogoeta batzuen ondorioz egina daude gogoeta hauek, eta pixka bat ikusteko zenolako aldaketak ematen ari diren mundu globalean, ez? Eta, ematen ari aldaketa nagusietako bada, nolabait gure balio sistemak erreproduzitzeko, eta, balio sistemetan, euskararen aldekotasuna izan daiteke horietako bat, orain arte, nagusi izan diren gizarte interakzio eta sozializazio paradigma nagusiak aldatzen ari dira. Bai hezkuntza, bai familia, ingurune hurbila, eta horrek dauka sekulako inpaktua gure gizarte egituretan, ez? Hau da, gure balio eskala erreproduzitzeko eta belaunaldi erabilitugun sistemak, gaur egun ez daudela indigente, ez? Eta eraldaketa teknologikoak gainera, eta abiaduraren gizarte honek, bete-betean eragiten dula hor, bai? Inpaktatu egiten du gehiago vektore horretan, eta azeleratzen ditu beste erreproduzio sistema bat. Sare sozialen
bidezkoa izan daitekena, internetez bidezkoa izan daitekena, ikusentzunezkoena, eta orduan esaten dugunean askotan, ez gera jendearen gana iristen, ez da bilkuretara inbeste jende etortzen. Esan nahi du, orain arte erabiltzen genituen egiturek, baina ez dutela balio, eta beste batzuk hartzen ari direla indarra, eta gainera, adimen artifizialaren inpakto teknologiko horrek eta ikusentzunezkoenak azeleratu egiten du. Orduan, testu inguru sozial eta global horretan gaudela, gainera. Nolabait esango genuke, bi kokapen, egingo ditut, adibide batzuk jartzearen, eraldaketa horri lotuta daudenak, nola aldatzen ari diren interakzio eta komunikazio joera. Hori, sare sozialak nagusi, espazio komun fisikoak pisua galtzen ari direla, ematen du, eta bitartekaritza, baina arte bitartekaritza lana egiten zuten espazioiek zatikatuak eta atomizatuak, aurkitzen, gutxiago partekatzen dugu. Internet nagusi da, internet bidezko kontsumoaren igoera esponentziala. Euskarazko edukien pisua, datuetan gora balin bagoaz ere, pisu erlatiboa galtzen ari gera, beste hizkuntzetako datuak eta edukiak areagoa handitzen ari direlako. Ikusentzunezkoen edukia geroz eta gehiago dira, eta izango dira. Eleaniztasunaren faktorea, kompetentzia linguistiko handiagoak dituzte gure gazteek, hizkuntza gehiagotan bizitzeko eta hitz egiteko gai dira, eta ekar dezake horrek ere atxikimenduaren leguntze bat, eta hizketaren indarra, ahots bidezko komunikazioa geroz eta handiagoa da, audioen kontsumoa areagotzen ari dela. Orduan, hor ikusten ditugun interakzio eta komunikazio joera horiek nola diren inpaktatzen. Eta gero aldaketa teknologiko handia da, ez da lehen aipatu ditudanak, geroz eta kontutan hartu geroz eta sistema hobeagoak edukiko ditugula, geroz eta hobeak. Aldaketaren lehen fasetan besterik ez gaude, geroz eta itzultzaile hobeagoak izango ditugu, hizkuntza sortzeko geroz eta tresna hobeagoak. Eskuragarria ere izango ditugu, hau da, merkeagoak izango dira hauek implementatzea. Edukien kontrola ere galtzen joango gara, galtzen ari gara, hori tokikomeko edabide askok esaten digute, nola geroz eta erabiltzaile gehiago daude beste hizkuntza batzutan gaztelaniaz nola jasotzen dituzten beraien edukiak, bai Googleek eta beste sistema batzuek automatikoki itzultzen dituztelako. Eta honek ekartzen du hizkuntzaren faktore aldatzea, hizkuntza bilakatzea interfaze bat edo dispositibo digital huts bat, igual dio edukia nork egin duen, nire hizkuntzan jasoko dut eduki hori, eta galtzen da, hizkuntza horren esanahi simboliko eta afektibo hori. Eta gero azkartasuna, bozgearekin eta aurrerapen berriak bizkortuz joango dira. Orduan, pixka labur bilduz, aurrekoa indartzeko, zergatik esaten nuen interakzio eta komunikazio joarak aldatzen ari diren, eta zergatik aldaketa teknologikoak komunikazio horietan nola ari den modu oso gogorrean inpaktatzen. Orduan honek hipotesi batzuk ekartzen ditu, edo bintzat hipotesi edo eszenatoki batzuk gure ustez. Hipotesi estrategiko batzuetan pentsatu behar da.
Eta da, hizkuntza generatzeko, gero eta sistema hobeagoak baldin baditugu, gero eta gutxiago idatziko dugula gure hizkuntzan eta gure edo beste batzuetan, makinek idatziko dutela gero eta gehiago gure ordez. Gure idazteko moduak aldatuko dira. Itzulpen automatikoaren gertatzen ez dugu, gaur egun, gero eta oso gutxi itzultzen dugu, ja elia eta itzuli bezalako sistemak nagusitzen ari dira, Euskara eta hizkuntzak ikasteko motivazio instrumentala desagertuz edo ahulduz joan daitekeela, pentsatzekoa da. Makinek, sekulako makinek baldin baditugu, eta mesetan edozein hizkuntzatan hitz egin nire ondokoak ulertzen badu, zergatik ikasi behar dut beste hizkuntza bat, motivazio instrumental hori galtzeko arriskua egon daiteke. Zertarako ikasiko dut euskara, gaztelaniaz idatzita, nire ondokoak segituan itzultzen badu, Big Tech handien boterea handitzen joango da, geroz eta botere handiagoa izango dute, geroz eta indartsuagoak izango dira, hori bada ere hipotesi bat. Lehen esan dudana, hizkuntzak interfaze huts bihurtzeko joera. Ez dakit hor jaso duen, baina gure hizkuntzan jaso ahal izango dugu, kontrol galera bat egon daiteke. Eta, pixkat hauek pixka bat hauek etorri daitezken, aldaketak gure hizkuntzari eta hizkuntzaren eraginari dagokio. Baina, izan dezake bere influentzua ere, eta hipotesi honen aurrean, zenolako aldaketak egin ditzakegun ere, pentsatu beharko genuke, Eta hemen, beste alderri batzuk nahiko nituzke planteak, eta da, ahozkotasunak indar handiagoa hartuko duela, eta ziurrenik bertan jarri beharko dugula indar handiagoa. Testuak sortzeko eta itzulpen automatikoak eta bar duten indarraren aurrean, ahozkotasunan igual jarri beharko ditu gure indarrek edo indar handiagoa. Eta niri eskola eta hezkuntza munduan etortzen zait hori lehen kolpetik lehen ideia. Bigarrena, ematen dugu aukera, euskaraz ardatz izango duten eskaintza eta erabilera eleaniztunak eta eleanitzak eskaintzeko. Oda, euskara lehen etxiz, hizkuntza eskubide guztiak errespetatuz. Tokiko hedabide bat euskara nagusi izanez, baina beste hizkuntza askotan ere eskaintza asimetriko baten bidez, baina jende askoz gehiago nahi iritsiz adibidez, baina euskara lehen etxiz. Edo udal batean, edo prentxugorreko batean, euskaraz egitea, euskaraz ematea agerraldi bat, baina ez da aitzakia, ezin dizute esan lopek ez dutela ulertzen, sistemak dituelako bere hizkuntzan esaten duzun hori ulertzeko. IGG alorrean eredu izan gaitezke, baliabide urriko hizkuntzentzat, baina horretarako ikertzen jarraitu behar da, baina euskarak egiten duen egingo duen bidea, adibide eta eredu izan daiteke beste baliabide urriko hizkuntzentzat eta momentu honetan hala bagara. Ikusi behar da, alor honetan zein den jarraitzen dugun estrategia ere, eta ez dauka zergatik bakarra izan behar, baina
Islandiako gobernuak OpenAI-rekin hitzarmen bat egin du, eta GPT-an islandesak presentzia handiagoa izan dezan, eta momentu honetan GPT-an islandesak nahiko ongi funtzionatzen du. Horren, segurazki alde biko estrategiak erabili beharko ditugu, hau da, euskararen gaitasun teknologiko zientifiko propioak eduki, baina jarraitu beharko dugu multinazional eta korporazio teknologikoen aurrean ere eragiten. Eta, euskalgintzaren, euskaltzaleon elkarten egitekoa ere, honek ere kokapen edo berkokapen edo orain arteko kokapen horretan intensifikatzea eskatzen du. Bizimodu teknologizatu hauetan, hizkuntzak balin baduka arrisku bat, kode huts bihurtzeko, banakoen autu bat bihurtzeko, atxikimendu atxikimendu bat leuntzea balin badakar, hor jarri beharko dugu indarra. Motivazio kontzientean, komunitatean, nola egin, apodakak esaten duen ideia hori, nola egin, itzuli ezina den hori nola egin bihurtu, nola bihurtu euskararentzat. Azal hutsa izatetik, nola bizi harreman eta praktiken hizkuntza biltzaile bat bihurtzea. Hor segurazki dago jokoa eta hor da horren urteetan jokatzen dugun partida garrantzitsuena. Eta euskaltzaleen elkarten egiteko nagusietako bat hor kokatzen. Eta bukatzeko, ideia eta egitasmo batzuk testuinguru honetan aurrera egiteko. Eta bada, aliantza digital publiko-sozial potente bat eraiki beharra dagoela, Katalunian hau egiten ari dira, nola euskara gurune digitalean modu potente batean egon dadin, enbasada digitalaren bidez, ez da bakarrik interneten daukagun presentzia baizik eta ingurune digitalak dena blaitzen du, eta gure autoetan, edo gure etxeetan, interfazez eta dispositiboz josita gora nondik urte askotara, eta horietan euskararen presentzia bermatzea ezinbestekoa izango da, gure teknologiarekin edo erraldoi teknologiko handietan eraginez. Euskara lehen etxik jende horrean, lehen esan dut, orain teknologia daukagu, euskaraz lehen bat, hitzaldiak, lasai asko emateko ez dago arazorik, euskaraz komunikazioetan lehen hizkuntza izan beharko luke, eta nagusi, jakin badakigulako hemendik aurrera, aldamenekoak ongi asko ulertuko duelako, nahiz eta euskaraz ez ulertu, teknologiak lagunduko duelako, nahiz eta guk euskaraz funtzionatu aldamenekoak eduen hizkuntzan ulertzeko esaten duguna. Udalerrietan badago aukera bikain bat, udalerri euskaldun teknologikoak sortzeko, eta itzulpen automatikoak, eta azpititulazioak, eta hauek ematen dituzten aukera guztiak, tresna guztiak, euskaraz funtzionatuko duten udalerri teknologikoak sortzeko, eta guk hori horekin egin genuen orain dela 2 urte esperientzi bat, eta oso arrakastatsua izan dena, udalistek proiektuaren bidez, eta horuen izan daiteke nolabait abiapuntu hon bat. Euskarazko edabide eleaniztunak, euskara funtzionatuko dutenak, euskaraz nagusi izango direnak, baina beste hizkuntzetan ere, beste hizkuntzetan edukiak eskainiko dituztenak. Momentu honetan nahi edo ez, beste hizkuntza batzuetan eskaintzen ari direlako, beste korporazio teknologiko eta sare sozialak zure edukiak itzultzen ari direlako, orduan guk horren kontrola izatea importantea da. Bestaldetik, azpititulazio eta bikoizketa masiboa, orain teknologiak aukera ematen du, beste hizkuntza askotan
sortutako eduki horiek gure hizkuntzetara modu automatikoan azpititulatzeko, eta edukietan salto handi bat egituko, eta baita ere gure edukiak beste hizkuntzetara plazaratzeko, eta hemen jauzi kuantitatibo handi bat egiteko parada momentu honetan. Eta gero, segarrena, ezin da, karrera zientifiko-teknologiko ezin da albo batera utzi, eta lehen esan dako, adibide izan daitezke beste hainbeste hizkuntzentzat, eta giltzarria da gure gaitasun zientifiko-teknologiko propioak izatea eta GPT-aren antzeko arkitektura neuronal horiek guk herri bezala eta komunitate bezala ere eskutan izatea. Eta, honaino iritsi naiz. Bueno, Josu, eskerrik asko. Hau erronka gutxi genuzkan eta ikusi duguna baino askoz aldaketa bortitzagoa da torrepe motz-motzean, ez da? Esan duzunagatik. Bai, saiatu naiz neko azkar egiten, baina esplikatzen pixka bat hori ez. Nola, zein den testu ingurua, ez? Nik uste ez garela jabetzen askotan, ez? Zen nolako ingurune bizkorrean eta teknologizatuan zoazen, eta uste da, euskararen esparrutik gehiago pentsatu behar dugula, ez? Konturatzerako, aldaketa batzuk kokatu gaitzakete beste eszenatoki batean, eta erraminta eta estrategia falta ikaragarrekin aurki daitezke. Uste dute, ez dugula nahi beste eztabaidatzen marko honetan, ez? Horrela, lehengo markoetan, eta egia da kontutan hartu behar ditugula, baina lehen esandakoa, ez? Badaude interakzio eta komunikatzeko eta balioak erreproduzitzeko beste sistema batera goaz, ez dakit nora, eta nik uste gaur egun esaten duguna ez gera iristen, edo ez ditu gure elkartetara jendea erakartzeko gai, eta nik uste erantzun asko daudela esan ditudan kontuetan. Pentsatzen ari garelako lehengo funtzionamendu eta eskemetan. Eta igual beste eskema batzuetan daude, eta gainera teknologiaren vektoreak hori azkartu eta bizkortzen ari da. Orduan, hor eskatzen digu pentsatzea, gure egitekoa hor, eskema horretan zein izango da, elkarte eta euskaltzale elkarte bezala, zer egin behar dugu. Horrek ez du esan espazio fisikoak eta komunitarioak aztertu behar du, inora, segurazki hor egin behar da izugarrizko indarra, ez? Igual indarra handiagoa, baina, nola, pixka bat hori da galdera, ez? Bueno, sola esalditxoa zabalduko dugu. Ze galdera edo ze ekarpen hartik. Carmela, ikusten zaitu ja mikroarekin irekita? Bai. Josu niri ikaragarri interesgarria egin zaite. Bota duzun hitzaldia eta badeko daz galdera pilo bat. Baina, alde batetik aipatu dituzu Microsoft, Google, Facebook, eta gero aipatu duzu GPT-4 arkitektura neuronala, ez da? Hori zer da, guztiek erabiltzen duten edo GPT-4 hori da batena? Bai, hori da Microsoftena. Microsoft. OpenAI da, baina OpenAIren atzean Microsoft dago. Microsoftek milioiko inbertsio bat egin du teknologia horretan,
eta Microsoft dago horren atzean. Horrek ez du esan nahi Google eta hauek segurazki atzetik aterako dira. Orain badagoa mugimendu bat, moratoria bat egin behar dela, 6 hilabetekoa, eta hor daude Musk, eta horreko jendea, ez Googleko jendea esaten da operazio bat, lehia horretan, GPT-aren indarra hultzeko eta gero beraiek nondik urte batera beraien sisteman ateratzeko. Baina karrera betean daude. Eta Googleek ez dakit azaroan edo lan aurkeztu zuen 1000 hizkuntzatan proiektua edo lango zerbait horrengo, imaginatzen dut horren publizitatea dela, ez? Nolabait edo? Zeinena, Googleek? Googleena bai. Aurkeztu zuen, egin zuen aurkezpen publiko bat eta esaten zuen oin ez dakiz zenbait 200 hizkuntzatan edo eskaintzeko gauza dela bere aplikazioak eta ez dakiz zer eta proiektu berria daukala 1000 hizkuntzatan eskaintzeko. Eta hitzaldia zen apur bete hizkuntza ekologiari buruzkoa eta ze garrantzitsua den hizkuntza guztiek sartzea eta hori garatzen ari zirela. Bai, eta Facebookek ere atea du itzultzaile bat, sistema bat, hizkuntza askotan, bai. Bueno, bereik badakite hizkuntza aniztasuna eta ze garrantzia daukan, ez dira tontoak, orduan alegintzen dira ere diskurso egiten, ez da kasualitatea OpenAIek ere hitzarmena egin izana Islandiako gobernuarekin, ez? Ikusten dutelako, batzetik ere hizkuntza gutxiagotu badukatela beren indarra, eta hor ere ongi kokatzen saiatzen dira. Eta alborapenen alborran ere lan desente egiten ari dira, alborapenak eta saihesteko, eta orduan, estrategia inteligente daukat atzetik. Eta Apple hor kanpoan geratu da? Bai, Apple erabat kanpo dago. Appleek baduka bere teknologia eta bere hizketaren rekonozimendua eta baduka bere sistemetan dagoena, baina GPT-ak eta atzetik dauden sortu dituzten beste teknologia askok erabat gainditu dituzte orain arte zeuden sistemak. Gero zer egingo duten, ez dakit. Pentsatzen dut, denak ere daiko dira laulako sistemetara jauzi egiten, ez? Momentu honetan OpenAIek denak mapatik kendu ditu guztiak. Beste bat itxingo dio turnoa, zer bestela jarraitu dut. Nik paradoxa hori igual aipatu nahiko nuke ez, alde batetik komunitate egintzarako garai zailak, jendeak ez du parte hartzen, beste klabe baten dago eta beste era baten pentsatu behar dugu hori, baina alternatiba hor dago, ezta? Teknologia garatuta eta teknologikoki egin behar dugun guztia ondo eginda, etxeko lanak eginda, alternatiba hor dago. Eta beste era bat egite hori, nondik? Ikusten duzu pista, non dagoen, nondik? Nondik hasi experimentatzen beste era batera, ezta? Ez dakit, zuk eraman behar diguzun erantzuna, danon arterako zera da, danon solasaldirako. Bai, da paradogikoa da, esan. Justu gure indargunea izan behar du alor horretan, justu ari da hori ahultzen, ez? Baina, nik gero saiatu naiz erantzun batzuk bilatzen, ez? Iruditzen zait, gauza batzutan baditugula aukera handiak, esan nahi dut euskara hegemoniko espazio askotan hegemoniko izateko aitzakiak ez daude. Norbetek esaten badu nik
nire hizkuntza eskubideak ez dituzu errespetatzen, ja baditugu tresna batzuk, hori ez esateko, ez? Adibidez, Orioko udala hasi da orain. Orioko udalak bere albiste guztiak euskeraz idazten ditu. Bakarrik euskeraz. Eta bere itzultzaile automatikoa jarrita daukate, eta hori honi badaude herritarrak, ezta, euskera dakitenak, itzulpenari ematen dute eta euskeraz, eta beren hizkuntzan jasotzen dute. Hori da adibide konkretu bat, hori edatu daiteke toki askotan. Eta toki askotan hori egin daiteken uste modu masiboagoan. Gero, atxikimenduarena eta espazio emozional hori nola landu, nik hori ez daukat erantzun handirik, baina bai iruditzen zait gu gai balin bagea gure hizkuntza geroz eta presentzia handiago edukitzen interneten, eta gu geuk egiten badugu, uste dut horrek komunitatean ere sortuko dula atxikimendu bat edo sortuko dula baita ere lotura hori, ez? Baina ez da guri bakarri datorkigun aldaketa sozial handi bada, ez? Ez diona bakarrik euskalgintzari eragiten, ez? Baizik eta elkartegintzari, komunitategintzari, ez? Orduan, pentsatu beharko dira beste modu batera pentsatu beharko ditu, interakzio eredu horietan nola eragin, ez? Baina aldi berean, justuki hor igual ditugu indargunek, ez? Badakigu bestetan lehiago hor badagoela, baina agian beste espazio fisiko horiek justu dira, ez? Nagusi izateko ditugun aukera handienak, orduan horiek indartu ere egin barko ditugu, ez? Orduan, estrategia multifokala, fiska bat plantatu barko da. Eta gero nik uste eta askotasunak hartuko dula indarra handia. Ez dut esango ez dugunek idatziko, baina ChatGPT aprobatuko zenuten denok. Eta testuak nola sortzen ditu aluzinantea da. Ez dakit, horren kalkulagailua erabiltzen dugun bezala lasai asko, eta ja ez dakigu, ez? Ekuazioak eta egiten ez dakizkigu, ez dakit. Hizkuntzaren idatziarekin ez dut esaten altzeko zerbait, baina horrengo da aldaketa bat. Eta askotasunak nik uste indarra hartuko duela, eta horrek da hor baditu gara aukera handiak, ez horrela diteko. Nik gauzatxo bat, aipatzeko, oso interesgarria diozu eskerrik asko, eta nik uste dut klabe bat eman duzula besteak beste, eta askola da hori, testu inguruaz ez garela jabetzen. Ez, badakigutena oso azkar doala, adimen artifiziala, GPT oso pistosoa da, eta begira zelako inpaktua egin duen, baina hori baino askoz ere sartuagoa daukagu adimen artifiziala. Eta hementxe bertan dago, eta egunero erabiltzen dugu, eta egunero dago gurekin, ez? Eta orduan, askotan igual pentsatzen dugula oraindik modu virtuala eta modu analogikoa edo fisikoa aparte joango balira moduan. Eta gu bizi gara virtualitatean ere bai, aldi berean. Orduan hori interakziorako moldeak eta horri pentsatu behar ditugula beste dimensio batzutan, ez? Eta igual adimen artifiziala beti pentsatzen dugu dela hori orain itzulpenak eta ze azkar doan, baina zuk zeuk eman dituzu datuak. Zenbat nabigatzaile daude euskaraz, zenbat ordenagailu daude euskaraz, zenbat nabigatzen dugu euskaraz. Orduan, oso oinarritik .eus fundazioa urteak darama hori lantzen. Eta oraindik ez gara iristen unoko geira, orduan, ematen du tren batzuk galdu ditugula, baina aldi berean nahi dugu ja urrengo trenetara eta ja, ez? Beste virtualitate batzutara iristea. Orduan, alde horretatik nik uste dut
eta euskara aldetik eta elkarteon aldetik ere mundu virtualaren diskursoa sartu behar dugula, ja, eta geu izan eredu. Geu izatea lehenengo erabiltzen ditugunak. Eta horretan, resistentziak ere eta ikusten dira. Ez dakit zuen esperientzia alde horretatik duzu. Bai, asko kostatzen da, ez? Geroz eta baliabide gehiago dela, baina datuetan hori ikusten da, ez? Jauzi hori egiteko zenbat kostatzen da, ez? Guk pentsatzen genuen itzulpen automatikoekin edukiak askoz gehiago sortuko zirela euskeraz, ez hor jauzi handi baten bezala, baina ez du ematen despegatzen ari denik, ez? Eta nik uste badaukala gero, aurreko batean, hain dela hilabete batzuk elkarrezketa bat egin zioten, oso interesgarria Itziar Lakari, eta Itziar Lakak esatezu paisaia linguistikoak ze garrantzia daukan gure hizkuntzaren erabileran ere, ez? Eta paisaia linguistikoa momentutan digitala da. Eta paisaia linguistikoari buruz esatezun, nola, segun lehen hizkuntza, guk elebiduna garenak, lehen hizkuntza garenak hizkuntza desberdinak ditugu buruan, ez? Orduan, balin bagaude, demorazun dispositiboan webgunean, denbora guztien, gure kanpotik datorkigun output hori hizkuntza batean balin badu eta gaztelaniaz balin dago, gaztelania doa gora egiten da euskararena gutxitzen. Ja, ikuspegi neurolinguistiko batetik, Eta beak aipatzen zuen, hori ze garrantzia zeukan, ingurune digital horretan euskararen presentzia asko handiagoa izatea, ze azken finean, ez da bakarrik paisaia egon behar duela, eta estimulo horiek efektu zuzena daukatelako gero egiten dugu hizkuntza autuan. Bada beste eremu bat hori gutxi erreparatu diguna. Beste burutazio bat, Josu esan duzunean, hizkuntzek balio instrumentala galduko dutela, zeren hori makinek sortuko dute, edo aldatuko dute hizkuntzaz, eta niri bururatzen zait hori izan daitekela aldi berean aukera eta arriskua, hau da, gaur egun konparatzen badugu euskararen balio instrumentala gaztelaniarekin, oso argi dago desoreka bat dagoela, ez? Eta hor gaude, posizio horretan gaude, ez da? Eta etorkizunean hori neurri handi batean egon daiteke garapen teknologikoaren eskuetan, zer nolako balio instrumentala duen euskerak testuinguru teknologiko horretan, ez? Eta ez dakit, ikuspegi horretatik zuk zelan ikusten duzu kontua, zeren esan duzu datuen kopuruak eta bakoitzak zer nolako baliabideak izan ditzakeen, ez? Teknologia horrek garatzeko eta abar, nola ikusten duzu? Desoreka hori handitu daitekela edo desoreka hori, ez dakit, laburtzeko bidean egon gaitezkela, ez? Bai, grafikoan erakutsi dizuet, ez? Grafiko horretan zein den desoreka momentu honetan, baina desoreka gainera ez da euskarak, ja hizkuntza askorekin da, gaztelaniarekin ere, ingelesa gaztelaniarekiko ere desoreka handi batean daude, ez? Baina nik uste dut, hori ez dagoela idatzita. Eta nik uste gai izango gehala datu gutxiagorekin, konputazio ahalmen gutxiagorekin oso emaitza onak lortzen. Nik uste ez dela insalbable. Ia da beti biliko garela
atzetik, baina nik uste, bueno, ez dut ikusten galduta dagoen karrera bat inondik inora. Nahiko zaila, baina ez dut ikusten komplikatu, eta gero dago gauza bat ona, eta da, sistema hauek, hainbeste datu dituzte, eta hainbeste hizkuntzetan ikasten dute eredu universal bat, hizkuntza askorentzat balio duena. Orduan, zu sistema horiek aprobetxatu ditzakezu zure hizkuntza eski batentzat. Ingelesarekin dagoen sistema erraldoi bat, ematen dizkiozu euskarazko datu gutxi batzuk eta euskararentzat ondo funtzionatu dezake. Hori da, alde hon bat. Gai direla, hizkuntzaren, Chomskyk esaten zuen, hizkuntza guztietan, hizkuntza dagoela, azpiegitura bat denitza balio duen, honek nolabait demostratzen du, badagoela eredu bat, eta hori da alde hon bat. Beste hizkuntza hondientzat egin diren garapenak, gure hizkuntzentzat baliagarri izan daitezkela. Orduan, ni hor nahiko baikorra naiz alde horretik. Kaixo, Josu Atzaldeon. Beira, ni hitzaldi hauek uste naute apur bat erdi mareatuta, kontraesanean jartzen zaizkit hainbat ideia. Eta oantxe justu aipatu duzun horrekin, jarri dazu berriro beste ataka baten. Dinot, azkenengo entzun ditudan interbentzioetan, izan Josu Galdino bera, edo Maite Goñi baten aurkezpen bat egon zan horren inguruan baita ere, guztiek esaten duten, datuen volumena zela euskarak zeukan arazoetako bat, eta horretan inziditu beharko genukela, eta, oain esan didazunean, datu gutxi batzuekin besten azpiegiturak baliatu daitezkela, hor apur bat utzi nauzu. Bai, hombre, datuen volumena noski dela importantea, es que GPT-ak trilloiak ditu. Ezin da, beste estrategia bat lortu behar. Egia da, egin behar dela datutan indarra, eta lortu behar ditugula, gure korpusak, gure 5 milioi bali baitu, lortzen dugun 10.000 bat izatea, baina, beste estrategia, ikerketa estrategia batzuk lortu behar dira, inoiz dugu lortu, orduan, eta gu ikusi dugu, probatu ditugu, eta ikusi dugu beste hizkuntza batzuk, balio dutena, gure hizkuntza dintzak ere balio dugu. Orduan, nik horregatik naiz nahiko optimista. Eta egia da, ez lehen esatu, beste arazo bada konputazio almena, korporazio teknologiko dauzkate GPT-ak, eta, tampoco, hemen milioika eta milioika gastatzen ditugu beste azpigitura batzuetan, kuantu norain ordenagailu ere ekarriko da, ez da ere espazioa doan koete bat egitea. Ez dala, herri bezala, herri estrategia bezala plantatutan egingarria dela. Bai egia da, datuetan garrantzi handia dauka, baina nik uste baita ere jokatu behar dugu peskatari ambizio handia horrekin ere. Batutan nik ere ikusten dute, common voice-en egingo ditugu, izen bat ordu, jartzen duzak izen bat jende hori grabatzen, baina, hogei orduken ez dugu ez ere egiten. Egin behar da, modu masiboan eta ondo antolakutan. Hori ere, voluntarismoa ere bere tamaina.
Eta hortik beste galdera bat diozu, ez dakit, nire, bueno, esperientza personala, txikian. Agian beste hizkuntzekiko alderik handiena ikusten dut ahotsaren kontuan, euskararen kontuan, ez? Itzultzaileekin eman dugu kriston urratsa, ja ingelesetik edo gazteleratik itzultzea hori, ez? Kasik automatikoa da. Baina gero beste hizkuntza batzuetan, alemana ikasten ibili naz, eta idazten duzu testu bat, aukeratzen duzu ahots nahiko natural bat, eta emoten du aleman bat hitz egiten ari dela, ez? Eta euskeraz ez dut topatu, ez dakit, agian badago hori, holan, ez? Baina, ez dakit, beste hizkuntzatan ahots robotizatuetatik saltu egin dute nahiko ahots naturaletara, eta holan, ez? Eta, galdera da, ia hor, ia nire percepzioa lehenengo zuzena da, igual ez duzu ez garatuta dago, eta zera, eta zuzena bada zer egin lehiken, ia, zuk esan duzuna, ez? Hor informazioa behar da, ahotsak behar dira, edo behar dana da garapen teknologiko bat ahots horiek sortzeko, ez? Ahotsaren esparruan, momentu honetan ahotsaren sintesian, ahotsa sortzeko teknologia badago. Eta ona, guk badaukagu. Sartzen bazea TTS neuronala.eluiar.eus, hor aurkituko duzue sistema. Eta sistema oso onak daude eta oso, goienan jarri dugu orain gutxi, goiena.eus topatuko duzue, 3 kazetariren ahots ordu gutxirekin entrenatuta nola imitatu ditugu beraien ahotsak. Edo zientzia eusen, Teknopoliseko kazetarien ahotsak daude bertan entzungai. 10 ahots eta ahots horietan entzun dezakezue Elbigarren aldizkariko edukia. Eta tokikomenekin ere proiektu bat daukagu momentu honetan. Arlo horretan, aurrera pauso handiak eman dira, eredu neuronalen bidez. Bai dago zailtasun handiagoa hizketaren ezagutza. Hau da, sistemak zure ahotsa ulertzea. Eta batez ere arazoa dago euskalkietan, egoera informaletan, eta hor gakoa da datu falta. Hauek bi modelo dituzte, modelo akustikoa, hau da, ahots hori, soinu hori, fonema bihurtzeko sistemak, eta gero fonema hori hitz bihurtzeko sistema, lenguaia eredua, deitzen zaiona. Lenguaia ereduan ez da arazoa, baina beste akustikoan, baita hor bai behar direla datua. Geroz eta datu gai hauki, sistemak hobeto funtzionatzen. Egun hori iritsiko da, denborarekin iritsiko da. Baina hor bai, hizketaren ezagutzen bai gaudela pixka bat atzerago. Baina probatzen, atera du Openek sistema bat, Whisper izenekoa, hizketaren ezagutzailea. Eta, ingelesez eta gaztelania izugarri ondo da. Bakarrik gara, sistema hori gero entrenatzea asko kostatzen. Ari gara, hori nola euskararentzat nola jarretz, euskararekin ez ari da bateria ondo. Eta gure sistema, baina zaharkitua geratu da sistema hauen aurrean, hor daude eskatu hori nola lan egin. Baina, ezagutzen izango nuke dagoela erronka handiena. Eta euskararentzat momentuetan erronka handiena dago hizkuntzaren sorkuntza. Txat, elkarrezketa, agente, elkarrezketa dialogo sistemetan, eta hizkuntza generatzeko sistema. Hor daukagu momentuetan erronka handiena hor. Txat GPT-ak egiten dira. Baina, GPT-lauak nik ez dut probatu, baina esan didate euskararekin oso ondo funtzionatzen dira. Horregatik, lehen esan dudanagatik, datu pila bat dauzkate, trelioiak, eta orduan
hizkuntza bakoitzaren ezaugarriak, hizkuntza guztien ezaugarriak ikasten ditu, orduan euskarazko korpus bat ematen diozu, eta nahiko ondo funtzionatzen du, islandesak hori egin dute. Eta Jaurlaritzak hori marko luke, hori uste dut. Hori nengoen galdetzeko, ez da, ia horrelako aliantzarik dauen, edo argi badago nordan lider teknologikoa dauen aukerari eurekin batera lan egiteko, edo... Bai, horregatik esaten duen, hasieran, aliantza digital hori, eratzen, duzet ezinbestekoa da, interlokuzio potente bat sortzea, Googleekin hitz egiteko OpenAIrekin, hitz egiteko Facebookekin, esatera izue. Bermatu gure hizkuntzaren presentzia. Ez dakit, konturatu zeaten, baina bilatzaileta Google aldaketak egin ditu bere algoritmoan, orain dela gutxi. Eta nahiz eta euskaraz bilatu, Ruper Ordorik jartzen zu bilatzailean, demagun, gaztelaniazko emaitzak lehenesten ditu euskararen aurretik, lehenetzen hori egiten. Eta adiez euskarazko Wikipedian, uste bizitak eren bat, etxi dela. Googleek aldatzen dizu bere algoritmoa, auskalu zergatik aldatu duen, egun batetik bestera, ilatea barri del mapa. Eta hau ez gara konturatu, puntu euskon, Wikipediako euskarazko Wikipedia konturatu da zeuden, baina Josu, barino konturatu zen, puntokatekoekin harreman handia daukatelako, eta puntokatekoak revisatu zion, ditu zeidan pasatzen. Eta hori monitorizatu behar dugu, eragin zuzen dauka, gero ez gerala pasatzen eneko malautik, ez geratzen da pasatzen eneko lautik, ez nola pasatu. Orduan, horre oso fuerte jokatu behar da. Katalanek ari dira, hori montatu nahian. Baina guk egin barko honik, ezin dugu itxoen katalana izango dut. Zein ari da pentsatzen gure autoetan euskara sartzea. Nora ari da pentsatzen hor, inorrez. Gugari gara, badauko proiektu bat, kotxeetan interakzioa euskaraz izan dadin, ez? Ze pasatzen da? Gure automobil gehienetan erabiltzen den sistema eragilea Android dela. Eta Google dauka berea, bere izkite ezagutzailea, eta punto, ez du zure sartuko. Erabiliko berea, horrez bada eragiten, gauza asko, ez? Bueno, uste ja, denbora izten joan beharko ginak ezakit azkenengo galderatzen bat, pero badau baino ja denbora nahikoa laportu dizu biozu, baina ikusten duzu hemen jakin mina handia dau, eta, gertuko azara baita be, eta badakau sortea bebai ez, eloiak moduko ekartea ditugula, puntu hau, zabezain beste honetan lanean, eta guri begiak irekitzen lagundu, eta, elkar lanean egitekena be, horretan asmatuko dugu, ez dakit, hazin galderatxua, itxiko dugu ja horrekin, nora animatzen da garbi ikusi zaitut hor, mikroa zabaltzen, zerbait. Nik uste, sorte bada, daukagula, Aliar eta orai bezalako entidade bat edukitzea. Eta gu orain ari gara oso estu lanean euskarazko edabide guztiekin momentu honetan, ez? Eta nik uste dute Balto Jagunarekin eta plantatu beharko genituzkela proiektuak honen, ez dakit,
bintzat esperimentatu, bintzat ikusi, nola, ez? Nola erantzun diezaiokegun, aldaketa hori. Nik uste bintzat hori, elkarlanerako eta elkarrekin lan egiteko prest. Nik uste baditugula, atera daitezkela proiektuak, atera daitezkela ideiak, eta gu hor prest gaude, gu hor gogotxu. Egia da guk sortu genuen orai adimen artifizialean fuerte aritzeko eta konpetitzeko, eta agente terrorezko fuerte bat izateko, eta Elhuyarrera iristen ez ginen, Elhuyar markakin iristen ez ginen lekutera iristeko, joateko Fagor batea, joateko Kaf batera, joateko Iberdrola batea. Eta izan da, apustu bat izan, baina aldi beran Elhuyarrera, eta hor daukagu atzetik gure, ez? Eta momentu honetan, lanean ari gara itzulpen automatikoan genero alborapena saihesteko teknikak sortzen ari gara, emakundeekin ari gara emakundeen presentzia hedabide digitaletan neurtzeko sistema sortzeko, mikrobozgoragailu adinenduna sortu dugu Soba Libran argita, udaleztek proiektuaren egin dugu badakin. Ikastolen elkarteekin eta sortzen ikasbatuazekin Nafarroan gaude hizketa ezagutzaile bat sortzen aurrentzako. Salako sistema, proiektu pila bat martxan jartzen ari gara. Eta bueno, topagunekin segurazki buruz ezkidela egitea. Zeregin handia daukagu eta nik uste zera lekuko hori zuk esandako horri helduta, bukaera polita, erronka hor dau eta gure eginkizuna be, bai, orduan urrengo izan daile hitzordu bat jarri dugulako elkarrekin, ez? Idea zaparrada bat egin daigun zer elkarrekin indartsuago edo modu eragonkor baten egin aldugun irudikatzeko, Josu. Bai. Esker mila, nik uste danok zerpentsatuaz bagoazela, zuri entzun da eta solasaldi honen ostean, orduan, hori eskertuta eta laster arte, Josu. Aurkezpena Vanessa dauka, okerez da nago. Así que hori banatu. Eskerrik asko, laster arte. Eskerrik asko. Esker, bai. Mila esker, agur.